Funtzio honen derivatua egiteko egin beharko genduan bat zati argumentua, hau da bat zati sinu x berbi, bider bat zati ln oinarria, kasu honetan 10. Eta orain egin behar dugu bider barrukoaren derivatua, bai? Gogoratu logaritmoaren argumentuan x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat agertzen bada, bukatu behar dugu katearen erregela egiten. Kontua da, honen derivatua egiterakoan, sinu x berbiren derivatua dela koseno x berbi, bider honen derivatua, bai? Eta x berbiren derivatua izango litzateke 2x. Orduan, hau geratuko litzateke, dana zatiki berdinaren barruan jarriko dugu, zenbakitzailean 2x bider koseno x berbi, eta izendatzailean ln 10 bider sinu x berbi. Bai? Horrela geratuko litzateke. Orduan, konturatu zaitezi ezelan, deribatzerako orduan, hasten garen beti kanpotik. Bai? Kanpoan dagoen funtzioa lehenengo eta behin logaritmoa. Orduan, logaritmoa egiten dugu. Eta bagoaz barrurantza, urrengo funtzioa sinua. Eta orduan, sinua deribatzen dugu. Eta azkenean, x berbiaren derivatua 2x dela. Bai? Kanpotik barrurantza goaz beti.